Zuk irratian zauz eta ongitorri bajatu Orrotxa programara. Basanote den moduen, ongitorri dan hori bajatu Orrotxa programara, gaur 6. kapitulue, Estatu Batuetako hardcore programi eta betikul ez daku gego esamen, geure Iker Sastar. Zelan zauz, Iker? Apa, uitxi, ondo, edekto. Gaur erremati mongo txagu geure hardcoreari, ezta? Bai, ja maitxu ingu gaurko atalagaz. Da gaurko atalan, zer entzungu pasadan irratsaiutan edo pasadan kapitulutan estuna entzun? Zeri buruz ekarzu gaur preparata mandangi? Ba, bueno, aurreko atalak kronologikoki hasi zirenetik, generu hasi zanetik, itxigendun 5. atalan, 2000 urtien gitxi gora bera, Refuse taldeagaz, Suediak taldeagaz, eta 2000 urtetik orain arte, 2025 arte gitxi gora bera hartu diren abesti eta talde ezberdineri buruz hitz egingo dugu atal honetan. Oso ondo. Seguzu nien, segaz hasiko gara. Bai, lehenengoko taldi ekarri dutena Nations on Fire, Belgikako punk eta hardcore punk taldea da, bere soinua riff askarrak, energia gordina eta mezu politiko eta sozial sendoak uztartzen oinarritzen da. Europako zein Estatu Batuetako hardcore eszenaren ezaugarri oso markatuekaz. Taldea ezaguna da bere jarrera zuzen eta errebeldeagatik. Kantuetan gizarte arazoak, politika, desberdintasuna eta resistentzia lantzen dabez. Gaurko saioaren ardatzetako bat izango dan kanta bat da, Dedication, 1991ko Strike the Match diskoan argitaratua. Eta, Dedication kantuak mezu pertsonal eta zuzena dau, norbere bizitzaren kontrola hartzea, erabakiek kontzienteki hartzea, benetako zintzotasuna norberagaz eta besteekin izatea. Promesa hutsak alde batera itxita eta benetan ondoan daukasanak baloratzea, printzipioekaz eta harremanekaz konpromiso errela erakutsiz. Hau da hardcorearen muina. Gaur egun oso bogan dauen tematiki, ezta? Bai. Onbilekide. Oso ondo, prest hauz? Bai, ni prest. Venga, guzunien, bajatu Orrotxa. Aurrera ba. What did it mean to you? What did it mean to you? What do you want out of life? Are you just gonna sit there? Or do you intend to take life in both hands and decide for yourself? Living our own lives, I think that we should try and choose direction for ourselves. Because what I want out of life is excitement, is learning, and a good time. Living in a conscious way. With respect for all those around me.
Bueno, Sastarek ekarri dozkun lehenengoko temazo hau, entzun zuiena, Natives or on Firen Dedication esan da. Bai, da. Zeka segiku. Bai, horrengo gotaldie, Psikofitol, era naskatua dagoena esan euskeraz. Era naskatua. Era bat naskatua. Era bat naskatutik, naskatute. Bermiotarrez, esango zandan, potrutaraino, edo, no? Bai, edo, bueno, naskatute, larritxute. Bestera bat esateko, bai. Bai. Da zemate kanta entzungu zonenak. Honenak, 3 abesti, bai, lehenengokue diska bateku da, 84. Urtekue, Scratch the Surface azalera urratu diskokoa, Step Down abestize, diska 1984. Urtean kareatu eben, eta hardcore punk esenan klasiko bihurtu zen. Abestiari buruz, Step Down da disko horretako abestirik ezagunenetarikoa, letretan taldeak mezu argi eta argi bat botatzen dau, ez aldu zure burua ospedo diruagatik, ez aldatu zure printzipioek moda edo arrakastan lortzeko, eta izan leiala zeure buruari. Abestia zuzena eta indartsua da, ritmo azkarra eta energia handikoa, tipikoa New York hardcore estilokoa. Kontzertutan beti giroa berotzen duen horietarikoa. Eurek Psikofitol nonguek diez, Sastar? Psikofitol New York. Eurek New York. Vale. Vale, bigarren kanta entzungune Psikofitolena. Taldearen Build to Last diskoa 1987. Ataraz eben. 3 urtetxu berandu. Build to Last gudau zan irauteko egina, edo fabrikatua edo. Eta hardcore doinu sendoa dauka, baina melodia punk bat landuagoagaz. Eta mezu positibo eta borrokalariakaz. Bastet da abestize, arrapatuta gu dauena esan, eta 87. Stage esan badoten. Abesti honek kale giro gorra erakusten dau, traizioa, gezurrak eta bizitzako kolpeak ditu ardatz. Norbait harrapatuta edo agerian gelditzen dan egoeraz berba egiten dau. Eta azken finean mezu bat dakar. Egia beti urten egiten dau, eta norberak bere ekintzaren ondorioak ordaindu behar ditu. Bai, azkanien da, kakadana urteten dago horre azalera, ez da? Bai. Oso ondo. Da irugarrena, irugarrena, diskue, 87. Urteko diskue Build to Last, irauntzeko egina, diskoari izena moten dauen kanta da, kanta izen berekoa. Bai. Honek taldearen filosofia laborri bitzen dau. Iraunkortasunaz eta leialtasunaz diardu. Denborak pasarren, benetako balioak eta konpromisoa mantendu egin behar dira. Ez da moda kontua, baizik eta bizitzeko modu bat. Mezu positiboa eta indartsua dauka, aurrera egiteko eta tinko usteko. Azkanien meso zuzenak oso koherentiek eurek eta, bueno, esan bidelakue, no? Azkanien asko pentsako da jarkorra, dana jaize eta zerbezi eta alkola eta, bueno, azkanien epoten dauen mesuek behintzet oso jatorrak eta koherentik diez behintzet Psikofitolen Build to Last honetako. Bai, talde guztizen filosofia. Oso arduratxuek emoten da jarkoretak. Bai. Oso ondo, presauz? Bai. Venga, guazen aurrera. Psikofitolegaz. Bajatu rotxa. Integrity lies within.
you know it. Your essence is renewed with something fresh. Your will, your way, will earn respect with your days. Let the glory sharpen knife. Got the future of your life. Let's not raise back, just back, built to last. Old school, all the new. Doesn't mean a thing if your heart's not true. Greedy ones, fade fast. We're here, built to last. For the fun, not a fan. Love and the truth so powerful. Work out the snacks of the past. Work out the snacks of all last. Mistakes finished my brothers. Mistakes are right of the others. Your will, your way, might change a better day. Eradicate the stagnancy. Eradicate it like disease. Let's not raise past, just back, build to last. Old school, all the new. Doesn't mean a thing if you're not true. Greedy ones, made it fast. We're here, built to last. For the fun, not a fan. Love and the truth so powerful. The love and the truth so powerful. As we've seen around the world, we won't go away. 'Cause we'll always feel this way. We're here to stay. And our impact will be felt. We won't go away. If we feel it, we're here to stay. Built to last. Bueno, esan diez geureik ersazterrek ekarri dozkun psikofitoleen lehenengo kue Scratch the Surface. Ez hori diskuen izena da. Bai, Scratch Step Down nabestize. Bai, Scratch the Surface-en Step Down eta Built to Lasten Busted eta Built to Last. Paketu, bai, ondo. Tranquil. Bai, azkanin ekarri zulez, lehenengo kue disko batekularok eta malau esazu da, besti laro eta mazazpi, aklaratiarren non orgure badauen topa. Alanta guztiz, beran perfien, ikerren perfien dako zue hardcore zeigarren zenbakize, gure osuen topa kolekzio, hardcoreen kolekzio hau. Oso ondo, zaztar da, zega segiku. Horrengo gotaldie, Scarhead, cara cortada les bai cabeza cortada gu dago esan, Scarhead. Laro eta medatzi garren urtekue, ekarri duten abastize, Kings at Crime, krimenaren erregeak, eta kaleko realitatea, indarra eta biziraupena, edertasunik gabe, baina egiaz. Eta, bueno, Scarhead taldearen Kings at Crime hastiak kale bizitzako indarra, leialtasuna eta respetua ditu ardatz, letretan taldeek ideek euren burua kaleetako errege moduan aurkezten dabe, bizitzak ekarritako borroka eta oztopo guztien gainetik mantentzen direla azpimarratuz. Abestiak giro gogorra dauka, oldarkorra, eta mezu argia. Indartsu izan behar zara, zure jendeari leial eta inori ez utzi zapaltzen. Kale kulturako arrotasuna eta batasuna be nabarmen agertzen dira. Hardcore estiloko energia bortitzagaz batera. Oso ondo. Zeus argiza hau edo... ondo. Esan zuneia neiku potentia, Oso ondo. Presa hause horrotxa bajateko? Bai, ni beti prest. Venga, baguez, Scarheaden Kings at Crime horregaz. Baguz, ba! I'm on the motherfucking mission, killing and chilling, that's all we do. Hardcore villains from the DMS crew, representing the battle of Queens. Do what we have to, you know what I mean? So when you see us coming, you better watch your back, cause the dogs of war are trained to attack. Lose your mind. KAC, Kings and Crime. Look out, Jack, it goes ahead black. What's an eye?
moving like talking, but that's all they do. You know they're all in shock when they see our crew. So step back, you best relax. Been doing this for years, fucking new jacks. We are the niggas that started this trend. Down from the beginning, it will never end. Lose our minds. KAC, Kings and Grind. Bueno, hori izan da Scarjeten Kings at Crime diskoko izen bardineko Kings at Crime kantie. Zer pasatxu azkanien? Animin zara edo zer? Bai, bueno, gauzetxu eguro dut esan honi buruz, abesti honi buruz. Beti entzuten dut eta inon bez dut topa, bai nik pentsaten dut Madballeko Freddy Crisien abeslarize eureri lagunduten dauela momento baten, estrofa baten. Beran abotsa entzuten dut. Eta seguruen esalan da. Ez dut topa inoan, bai... Konbentziten hau... Bai... Beran ahotsa identifikezu ez da? Bai. Hone, nioarkeku diez eta seguru lagunek dizela. Bai. Bera irize handiz esango da, bai, bueno, azkanin esparru bardinen badabiltze zen, esango da. Bueno, ia aurrengoko programarako topaten bazun non, nik uste dut horra agertu bidela abesti honen kolaboratan. Zuzeneko hori da, edo diskoku da, ez disku da. Ez diskoku da. Igual kolaborako zen da, bueno, bate daki. Oso ondo, zaztar, ia, segaziku. Baurrengoko taldie, Psycho Maiko, hau ja niergetik alde egingo dugu, eta joango gara California erantz. Psycho Maiko, osea, Maiko eroa, gu dauena esan. Hau da Suicidal Tendencies-eko Mike Muir, den beste talde paralelo bat. Abestiz Struggling, borrokan gu dauena esan. Eta, bueno, bizitza borroka jarraitua dela gogorazten dau, baina borroka horretan zuti jarraitzea dela garrantzitsuena. Psycho Maiko taldearen Struggling abestiak borroka pertsonal eta sozialari buruz hitz egiten dau. Kantuak azaltzen dau pertsona bat egoera txar batean harrapatuta dagoela, arazoekaz eta presioagaz, eta aurrera egitea gatza egiten diakola. Letretan ikusten da barruko amorrua eta frustrazioa, baina baita be ez etxitzeko gogoa. Struggling berak borrokan egotea esan gura dau, eta abesti osoan zehar mezua argia da. Naiz eta dana kontra euki jarraitu behar da altxau eta borrokan segidu. Musikalki erritmo bizia eta indartsua dako. Bai, berales, bizizeles, no? Arriz apota edonsku bizizek, bai aurrera inbide, bai ala bai. Bai, honan da. Eta hau abestize, laro eta mehetxi garren urtekue da. Ze albunekue? Albune ez dakitz. Bitu nuke esango txut, más borratxo. Bai, hori. Ze hau, bueno, ez da nik asko dakitzela kon jarkoari buruz, bai, disko honen izenagaz harin geratuten gara, más borratxon albumekue. Oso ondo, prest gauz? Bai. Venga, bajatu horrotxa. Ozen ba. What the hell?
Ziztu bizian eta harineketan geurik erzazterrek ekarri dozkun Stranglin, Psycho Maikon eta Mas Borratxon album horren kantau. Hau asko gustatzen azte, ze ganera produzio oso garbizedako, naiz eta dana zuen ziztu bizizen edo permino esaten dales harineketan. Zega segiku? Urrengo gotaldi Ignite, biztu edo gudauen asan. Mila garren urtean sortu zen Orange County, Kalifornian, estatu batuetan. Eta karri duten abestia veteranoa gudauen asan, 2000 garren urtekoa, esperientziak emondako jakinduria, borrokak markatutako ahotsa. Ignite taldearen veteran abestia borrokari, esperientziari eta resistentziari buruzkoa da. Letretan urte askotan burrukan bibili den pertsona baten ikuspegia emoten da. Bizitzako kolpeak jaso arren ez da jausten eta aurrera jarraitzen dau indartsu. Abestiak harrotasuna eta duintasuna transmititzen dau. Bizipen gogorretatik ikasi eta tinko mantentzea. Mezu nagusia da ez amore emotea. Sinisten duzunaren alde borrokan jarraitzea eta esperientziak sendotu egiten zaituela orokorrean. Kanta indartsua eta motibatzailea da. Kemena eta leialtasuna azpimarratzen dituena. Eskanien honek benetako intentzinguek bintxe deklarazio dako ize kanta danak, ez da? Bai, antzekuek diez, ez da? Bueno, zintxotasune... Ez dut egin nahita, aukeratu dadaz musikalki gustaten dazte zelakon, eta... Ez bai, beran jarkorran identidadi edo adeni edo... Bai, antzeku da, bai, neiku betekue... Eskanien, okinbide bai kontuten ze urtetan esan zauen, hasi ginen jarkorran tema honegaz, momentu, gatzak esango, beti diez gatzak, bai autorreafirmazioarako eta zentsune jokatuteko da biana. Oso ondo, aurrera ingu? Bai. Venga, presa dauz horrotxa bajateko? Beti bezala. Venga, guazen veteran Igniten aurre... disko horregaz, kanta horregaz. Yeah, you're abandoned, so sorry. You're just a waste of their time. Yeah, you've been lied to once again. Yeah, will they pay you? No. Forgotten and alone for homeless in this country. Where are
Esan da, geureik ersastarrek ekarri dozkun Ignite taldearen Veteran, da albumen izena A Place Called Home. Melodiko hau ez da? Bai, honek ja melodiko hau diez, bai, eta aurrengo gotaldi edakatena, ondino, melodiko hau edo, antxekue melodiko tasun erantzun duena. Ondo. Taldien izena Pulei, estatu batuetako hardcore punk melodiko kaliforniarra. Honek oneri buruz diska bat ekarri dut, Together Again for the First Time, elkarrekin barriro lehenengo aldiz, gudagoena esan, eta besti bi diska honetatik. Deus and Song, Ozeanaren kanta, eta In Search bila gudagoena esan. 2001ko urtekoa diska. Barrurantz begiratzeko uneak, galderak eta norbere lekua bilatzeko beharra. Deus and Song, abesti honek itsasoaren irudia erabiltzen dau barruko sentimendu sakonak azaltzeko. Letretan nostalgia eta galera giroa nabaritzen dira. Eta itsaso askotan bihurtzen da bakardadearen eta hausnarriketaren simbolo. Badago iraganari begiratzeko joera bat, egindako akatsak eta galdutako aukerak gogoratuz. Hala eta be, indarra eta aurrera jarraitzeko gogoa besomatzen dira. Olatuen moduan bizitzak gora berak daukazala erakutsiz. Bai, bizitzek harriz botaten txu, bai aurrera segidu bide. Bai, eta beste abestize, In Search, abesti honetan bilaketa baten ideia da nagusi. Norbere burua, gia edo bizitzako norabidea topetako alegina. Letrek erakusten dabe zalantza eta nasmena, baina aldi berean esperantza puntu bat be bai. Pertsona bat agertzen da zerbaiten atzetik dabilena, bere tokia edo zentzua aurkitu guran, mesua da, naiz eta bidea gatsa izan jarraitu egin behar dela. Azkenean bilatzen dana topetako aukerea badagoelako. Jota fuego, aurrera beti, esaten dale hemen euskeraz ez da. Bai. Dale beti. Oso ondo, ba, presauz? Bai. Venga, guazen, eta bajatu horrotxa. Guazen ba.
Bai, sarkorra, ez da, melodize. Ba, niri honek asko gustan aztez, honek gitarri gazitzen da melodizek. Oso melodiku da, bai. Honek esan diez, geuri zaztarek Puli talde, Puli edo Pulei, esaten da? Puli. Bai, Puli taldearen The Ocean Song. Etxaten da Puli, esaten da bila. The Ocean Song eta In Search Together Again for the First Time albumeko horrek kantak. Bai, niri melodiku gustatzen jarkorra, gogorra dau, da ekarzu gogorra hauek, bai honek melodiko hauek dizenak niri bintzet flipeitzen dozti. Baurren guek asko gustako aiatxu zorruen. 7 Seconds, honek aurrera hau beste atal baten ekarri nahi esan. 6 segundu, bai. Honek bai asizieniko zeitzilenengoko edo bigarren atalan ekarri baina hauen The Crew albunetik ekarri nauen John Till Aidai abestize, eta hau taldie bai ja orain 2005 garren urteko diska batetik atara dotaz abesti bi. Diskue Take It Back, Take It On, Take It Over, eta abestizek My Band, Our Crew, nire taldea gure kuadrilla, eta YPH, Youth Positive Hardcore, osea, siglet diez, Youth Positive Hardcore-enak, duena esan, gazte hardcore positiboa. Eta esati honek garren urtien sortu zirela Renon, Nevadan, estatu batuetan. Eta, honek abestizek komunitatea dizkidetasuna eta balio partekatuak dira, ez da? Youth Crew mugimenduaren aintzindaritako bat izan zen, eta bere letrek laguntasuna, batasuna, jarrera positiboa, positive mental attitude, eta straight edge filosofia landu izan dabez. Taldeak energia zuzena eta mezu argiak gustatzen dauz. Hardcore askar eta melodikoagaz. Eta abestizek My Band Our Crew, abesti honek taldekideen arteko arrotasuna eta konpromisoa azpimarratzen dauz. Ez da bakarrik musika egitea laguntasuna, leialtasuna eta zenarekiko errespetua beba da. Nire taldea esatean, komunitate oso bat defendi duten daude, euren baloreak eta bizi modua barne. Hardcore eszenan alkartasuna eta batasuna ezinbestekoak dirala adierazten dau. Lagunakaz batera egotea, alkarri eustea eta kanpoko presioen aurrean sendo mantentzea da mezua. Oso eresarki moduko bat bihurtu zan gazte askorentzat. Eta siglet izen abestize, YPH, siglek Youth Positive Hardcore esan gura dabe, abesti honek gazte mugimendu positibo aldarrikatzen dau, indarkeria eta joarrera autodestruktiboen kontra. Hardcorea indarra eta aldarria dela erakusten dau, baina eraikitzailea eta kontzientea be izan leitekela. Labur bilduta, 7 Seconds taldeak gazte askori ahotsamon eutzen, eta hardcore esenan eragin handia eukieban. Batez be, balore positiboak eta komunitatearen indarra sustatuz. Bai, betikulez hardkorrak aurre azalien imitzen musiki baino gehiago dela, nortasune eta jarreri, ez da? Bai. Oso ondo, badakote ganak punkera zeltateko, total kontraku da, eta, bueno, beste gauze batera pasateko eurrungo kapitulutan. Oso ondo? Elduko da... Bai, aiako da momentu. Presaus, Sastar, venga, bajatu horrotxa. Nothing is good. Not everybody should. Made some choices, stuck with them, they'll never regret it. Not one single moment or one single minute. We're going to find our way. What does never say? And we have you to thank for the years of support from deep in my heart. I will never forget this. I sing this song for you. This one goes up to my back and to our crew. The better thing to do. I give it up to my back and to our crew. I sing this song for you.
Komuniketen geratu da txoi telefonue 6 segundo talde oneri. Eta esan diez, my band or crew, geure kuadrilletxue, no? Kuadrilla, geure kuadrilletxue. Eta gero sigleak YPH, osea, YPH, Youth Positive Hardcore esaten dago dagoena esan, bai, hortzizen esaten dago, this is your parents hardcore. Zure gurasoen hardcorea dago. Base, bueno, ja urti dako eurek eta, bueno, hori esaten dago korutan. Vale. Oso ondo, segaziku Sastar. Urrengo gotaldie berriro hardcore melodikoaren referenteak diren Ignite, berriro lehen bezala, baina hain beste diska bat. Oingutan Darkest Days geure egunik ilunenak diskatik atarata, Bleeding abestize, odoletan gudauen esan, 2006 garren urtekoa. Minetik ere indarra sortzen dela erakusten dau. Kantu honek barruko mina, borroka pertsonala eta itxaropena lantzen dauz. Letretan sufrimendua eta egoera saietan aurrera egiteko indarra agertzen dira. Odoletan edo barrutik zaurituta egotearen irudia erabiltzen dau. Pertsona batek bizi dauen min emozionala adierazteko. Musikalki abestiak indar handia dauka. Erritmo bizkorra, gitarra indartsuak eta estribillo melodiko eta gogorra. Horrek kontraste polita sortzen dau, alde batetik amorrua eta mina eta bestetik itxaropena eta kemena. Oso ondo, bueno, estu alduko denporak izau, presaus. Bai, beti. Venga, bau ez Igniteegaz. To my
say, lead the boys off to wars just to throw them away. The bleeder rounds kill RU-238. These troubled times bringing on our darkest days. This is the death of liberty. This is the price that life has come to mean. All our friends now enemies. The misery of bleeding, bleeding. To my country, the mounting caused my freedom's lost. Death of liberty. Tell the truth, got something to say. No blood for oil, killing fields, Halliburton money. Wounded troops left to rot, no help from the VA. These troubled times bringing on our darkest days. This is the death of liberty. This is the price that life has come to mean. All our friends now enemies. The misery of bleeding, bleeding. To my country, the mounting caused my freedom's lost. Death of liberty. Speak the truth. Speak the truth. All thrown away. This is the death of liberty. This is the price that life has come to mean. All our friends now enemies. The misery of bleeding, bleeding. To my country, the mounting caused my freedom's lost. Death of liberty. Antzekotasun bet hartun dut, ez da itxuzuk okiengo basun eritxi bardine, bai honen Igniten kantateko eri edo, etorten dazte Sister of a Downen abeslari zen estilo bardinelez. Ez to pentsaten bardin, baina, bueno. Asko erabiltzen dau koruek eta holan auri tono alto hori, ez pentsaten? Zatoz bat? Montxo montunez. Vale. Bueno, oso, no, zia, sega segiku. Urrengo kotaldie, HBO, osea, H2O. Oxigenue. Oxigenue, ez ure. Ure egize bai, H2O. HBO bai. New Yorken sortua 1994 urtean, eta ekarri duten diskuen Nothing to Prove, eta besti ze What Happened, zer gertatu da, 2008 urtean argitaratu diskoa. Abestia musika eszenaren aldaketari eta konformismoari buruzko galdera kritiko bat da. Noiz eta zergaitik musikan eta punk giroan, azkanaldian irudiak eta moda hartu dituela garrantzia. Pasioaren eta mezuaren ordez. Hau da, agian, jendeak ganskeraren estiloari eta dozein itxurari ematen dio garrantzia musika eta mezuaren ordez. Eta hori irudikaten dau edo bai auri mitzen dau azalien, no? Auri joera horrek edo zelan esango zantzun. Eta hori honen benetako esanari eta indarrari ahotsa kentzen diola adierazi nahi du abestiak. Bueno, entzun ningu, eta ja zer din oien. Zeu zer gizau, oneri buruz? Ez. Bueno, guazen oxigenu esan du, ezkan iruretxo. Gure H2O. HBO, bai. Zer pasa da, edo what happened, arguez. When it began, for those who don't know, it didn't matter how you looked or what you wore to a show. Dress code, fuck no. We didn't care about the brand of your jeans and all the shit in your hair. But now, the biggest part is all about the image and not the art. Fashion before passion. And it makes me mad that I should have to ask, what happened to the passion? What happened to the reason for screaming? What happened to the music and the message that I love? What happened to the hard work? And why does everybody look the same? What happened to the music and the message that I love? And I know people change and we go through different stages in life. And I'm not here to criticize, but the reason I scream is a feeling inside. But now the biggest part is all about the image and not the art. Fashion before passion.
passion, and it makes me mad that I should have to ask, what happened to the passion? What happened to the reason for screaming? What happened to the music and the message that I love? What happened to the hard work? And why does everybody look the same? What happened to the music and the message that I love? Lost lifetime ago it seems you gave up all your wildest dreams, but I refuse to let mine go. I took it all, you can find me here with an open heart and ears, refusing to surrender. Can't believe they don't remember what it feels like to be young. What happened to the passion? What happened to the reason for screaming? What happened to the music and the message that I love? What happened to the hard work? And why does everybody look the same? What happened to the music and the message that I love? Bau esan da geure Iker Sastarrek ekarri dozkun HBO-n What Happened, zer pasada, Nothing to Prove atalatako disko horretatik. Bai, hor entzuten da kolaborazio bat, Psikofito lehen taldearen abeslaria beharretzen da abesten, korutan, eta betxaten dut baten bat gehiago, bai, baina ez doadana, ez dakidana nortzut diren. Oso ondo, hemen gauz geure zigarren kapituluen itxukirratian zauz bajatu horrotxa programan, da geure Iker Sastarrek ekarten dozkun ezeberada geure rock, punk rock eta metal aditua. Sega segiku, Sastar? Bueno, orain aputxu eta metalerantz egingo dugu, metalcore erantz, terror taldeagaz. Honek 2002 urtean sortu zen Los Angelesen, Estatu Batuetan, hardcore punk estiloko taldea da, indarrandiko musikeagaz eta mezu zuzen eta gogorrakaz. Terrorren letrek normalean adizketasuna, leialtasuna, borroka pertsonala eta zure printzipioei eustea jorratzen dabez. Hardcore munduan errespetu handiko taldea da, eta urte askotan birak eta diskak ateratzen jarraitu dau. Return to Strength, indarrera buelta, 2008 urteko disko hau terrorren ibilbideko lan garrantzitsuena da, hardcore zuzen eta indartsua dakar, energia handikoa eta mezu motibatzaileakaz. Eta Return to Strength indarrera itxulera abesti honek indarra berreskuratzea buruz egiten dau berba, bizitzan kolpeak hartzen doguzanean edo momentu txarrak pasetan doguzanean, barruko indarra topau eta barriro altzetako deia da. Mezu nagusia da ez errenditzea eta zure balioei eustea, nahiz eta egoerak gogorrak izan. Oso ondo, hori lehenagoko kantie, da bigarrena? Bigarrena bestize, Your Cut, arrapatuta zagoz, Your Cut abestiak traizioari eta faltsukeriari buruz egiten dau berba. Norbaitek bere benetako aurpegia erakusten dauenean eta bere kintzek harrapatzen dabenean, ezin dalagia eskutau asaltzen dau. Mezu argia da, azkenean egia hartzen dela. Eta bakoitza bere kintzen erantzunkizuna hartu behar dau. Aulesiatik indarrera bueltatzeko deia, aitzakiari gabe. Eskanien naiz eta hardcorra, esan metala hardcore estilo horretan, esan melodiko haue edo gogorra haue, beti lema bardinekaz, no? Eskanien injarra, gogortu, arrizek bota bai aurrera segidu. Oso ondo? Eta honek abesti bizek diska deitzen da Keepers of the Faith. Fedearen Fedie mantendu edo mantentzen dauenak, bai.
Fedi mantendu. Eskanin gogorrak esateko mezu hori, jarkorran beti. Presaus? Bai. Venga, guazen. What you're about, but you're so quick to stay
Bueno, bonek esan diez terror, hardcore, metal estilo horren, metal esan dabe... Metalcore, bai. metalagaz. Bai, metalcore. Holan, edari betezatiles. Metalcore bat hartun du, lehenengo kantia Return to Strength, eta bigarrena Your Cut. Your Cut. Bueno. Your Cut. Your Cut. Zer esan zu da bola esan, hori? Arrapatuta zaude. Arrapatuta zaude. Eta Return to Strength vuelta indarrera. Atrapatan hau neure Itxulera indarrera. inglesagaz, menos mal zeus hau zelamen. Eta albune Keepers of the Faith. ¿Está? Bai, Holanda. Vale, baitu, hori ondo esan dut. Vale, da sega segiku. Baurrengo gotaldie, estatu batuetatik, Suediera joango gara, Europara, UX Baile Heads, da euren izena, ez dakit segu dauen esan, ez topa honen traduzinue, da 1980ko hamarkadan sortutako punk talde bat izan zen, hardcore eta punk old school estilokoa. Ez ziren oso komertzialak izan, baina underground esenan referente bihurtu ziren, batez be energia zuzenagatik, mezu gordin eta kritikoengatik, eta soinu askar eta bortitzagatik. Europako punk zirkuitoan mugitu ziren batez be, eta DIY filosofiari eutxien. Abestize, Stand Up, suediera itxi edo itxi hori gudagoen esan, eta diskaren izena umea Bull Jazz gigante arrezka, hau suediera ez da, ez da gitz. Bai, direziza dako horre... Segu dagoen esan, eta aganien, zelan ahoskatzen dan bez. Bueno, hau abestize 2013 urtekoa, abesti euren kanta ezagunetako bat da, letretan sistema eta autoritatearen kontrako mesua agertzen da, gizartearen kontrola eta manipulazioa salatuz. Abestiak amorrua eta nekea transmititzen dauz. Eta esaten dau batzuetan hoberena dala zaratea, propaganda eta kanpoko presioa iztea eta norberak pentsatzen hastea. Erritmo askarra eta oihu moduko ahotsak daukaz, punk klasikoaren indarra erakutsiz. Ondo, bueno, entzungu, ze nik hau ez to kontrolaten, da gogu dako tentsuteko. Presauz? Bai. Venga, guazen. Baskanien harine, minutu eta berroketa bateko kantie, UX Bilheads, no? Bilheads. Bai. Estanga edo esan zuen itxizu kanta hori. Bai, tupa-tupa estilu, Hau, oso famosu eruke tupa-tupa, nik tupa-tupa deitu den txat, askanien baterize hor dau, total harin, da hori bonbutak ajie eta aurrera. Bai, estilo, atxineko estilo hori, oso potenti hardcorean, ez da? Bueno, nengo kapitulutan ekarzun horlako talde asko.
Bai, asikeran ala... Etxu gustaten tupa-tupa. Ni bai, bueno... Bai, bueno, zuk sakon hau azalduzu eta hobi hau da hori, bai, nik tupa-tupa enkajakot. Hau, tupa-tupa, aurrera. Gustadazte, gustadaz. Bai. Harine da, hau, bueno, bakizu patinetan eta ibiltzeko proposa. Bai. Venga, segaz guez, zazta? Lag Wagon, urrengoko taldie. Honek 1990 sortu zen Kaliforniako punk rock talde bat da. Santa Barbarakoa hain zuzen be. Fat Wreck Chords zigiluagaz lotura estu auki dau beti. Eta 90ko hamarkadako eskate punk mugimenduan talde garrantzitsua izan zen. Euren musike melodikoa, melodikoa baina indartsua da. Erritmo askarrak eta lelo itxaskorrakaz. Letretan askotan autokritikea, frustrazioa, gizartearen presioa eta bizitzako kontrasanak jorratzen dabez. Deko egin demazin da bestiaren aukeratu dana, 2005 urtekoa eta Hang diskokoa. Izenburua bera metafora bat da. Makinaren engranaje txiki bat izatea. Hau da, sistema handi batean barruan pertsona arrunt batek daukan papera. Kanteak lantzen dau zelan gizakia sarritan pieza txiki eta ordezkagarri moduan tratatatua dan, lan sisteman edo gizarte egituran. Letretan badago frustrazio puntu bat, baina aldi berean kontzientzia hartzeko dei bat bebai. Norbera ez dela soilik engranaje huts bat, eta aukera daukala bere bidea egiteko. Bai, hori bermionoten zan tipo bat esan abela kaletik. Eres un tornillo! Bai. Bakizu, no? Ez du esango izena, irratitxik bai. Tornillo bat zara, sistema honetan, tornillo bat! Soinuz hardcore melodiko klasikoa da, gitarra bizkorrak, bateria askarra, ahots hardcorra, indarra eta emozioa nazten dauz. Eta disko osoko tonu serio eta hausnartzaileagaz bat dator. Oso, no? Bago zentzutera? Bai, ni gogu dakot, bueno, hainbeste bidea gantzun dut, ja, bai, bueno, beste baten... Ez da torko txarto. Venga, bajatu horrotxa. Bai, goazen ba.
Para. Ba, niri pilo bat gustaten da, hemen, nik euskarazko izen emitzen izedanari, da oneri laubagoi deitzuten txandik. Laubagoi. Zitxik. Laubagon, edo... Dana euskeratuten, bakizu. Laubagoi, edo laguagon. Da ganera, produzio edo ekoizpen oso ona, Haunek diskuek Hank albuneko laubakonen The Cog in the Machine, azkani tornillo bazara makinen, ez da? Bai. Tornillo txubet. Ba, oso guapo, hau kantie. Txega segiku. Ba, hurrengo gotaldie barriro, Ignite piztu, gudauen asan. Ignite taldie aurrera hube mintzune abesti bi, ba, hirugarren bat dakat. Eta oigutan 2016 garren urteko abesti ze, Nothing Can Stop Me, eserk ez nau geldituko, gudauen asan. Abesti ze, Award Against You diskatik atarata. Gerra bat zeure aurka, gudauen asan, diskaren izenburuak. Konbizioa fedea norbere bidean. Abestiak indarra eta determinazioa transmititzen dau. Letrak aurrera egiteko kemena azpimarratzen dauz. Oztopoak egon arren inorkez ezin dauela pertsona baten borondatea gelditu. Mezu positiboa dako, sinistu zeure buruan, altxau jauste zarenean eta zitxi ametsei atea. Musikalki erritmo bizia eta indartsua dako, gitarra sendoekin eta hotz utxuagaz, taldearen estilo tipikoan. Labur bilduz abesti hau motivazio kantua da, amore ez emoteko eta zeure belburuak lortzeko adorea pizten dauena. Nothing Can Stop Me. Bueno, ba... Ez nago geldituko. Ba, nik betxute parako lagun. Guazen aurrera. Guazen ba. Find yourself against the wall. One more time before the fall. There's no way to pretend. Someone rise and the sun will set. And nothing changed so you walk for it. Can't make it all alone. This is your last chance. Why don't you take it? Nothing can stop me. Gonna fight and I won't retreat. Still awake, don't ever sleep. Can't stop this time in the front of me. Nothing can stop me. Tonight face the enemy. Still awake and never sleep. Nighttime's run out to your best believe. When you feel you've had enough, look how far that you have come. Just hold on till the end. Time to drop it, take the pain. We'll fight together once again. You'll never be alone. This is your last chance. Why don't you take it? Nothing can stop me. Gonna fight and I won't retreat. Still awake, don't ever sleep. Can't stop this time that's in front of me. Nothing can stop me. Tonight face the enemy. Still awake and never sleep. Now your time's run out, so you best believe. You're out of time, just make the call. Can't see the writings on the wall. Cry yourself out to high ground. There's another way to ease the pain. Out of control, yet once again realize and let it go. Nowhere to run, nowhere to hide. We're gonna stop this train, gotta head tonight. Don't care about what's wrong or right. We're gonna start again, start again tonight. This is your last chance. Why don't you take it? Nothing can stop me. Gonna fight and I won't retreat. Still awake, don't ever sleep. Can't stop this time that's in front of me. Nothing can stop me. Tonight face the enemy. Still awake and never sleep. Now your time's run out, so you best believe. Nothing
Bueno, hori izan da geure zaztarrek ekarri dozkun inorketxu parako, iknaitena. Zonek amerikano dana, non dauz orain ba? Ezin txoi edanak tramperi zankadi edo imini? Ba, aurrengoko taldi dakatena, lehenengoko atalatan jarri naban, euren diska urdina, adolescentzena, 1980 urtean sortua Kalifornian. Honek 2018 urtean atera sabean Crop Duster diska, agertzen da irudi bat Trump lehenengo legealdian jende aurrean eta uskerre bat botaten arpire alako gauze bat egiten. Hori agertuten da portadan irudikatuta dago. Bai, zeskanien, hau Trump 18 zen esan zan lehenkoko hori, ez da? Bai. Beran lehenkoko mandatu edo lehenkoko bidake, bai, presidenti. Eta, bueno, bi abesti karri dotaz, Queen of the Nile, Ukasioaren erregina, eta Crop Duster, Ondamendiaren odeia, osea, diskaren izen berekue, Ondamendiaren odeia, eta agertzen da portadan, hori izan da moduan Trump. Bai, bera Trump, Euskar Berde bategaz. Euskar Berde bategaz, ikusten zauz. Bai, bueno, hori portadik burundakot, ze hamen onzan behinola suñi, geure bakizu, Amerikanue, ametipo etorten dana, eta bakuz esan dozkun, ez da itzen txunbasun irratxaiue. Antxa denez, ze bakizu honek tipuek hiru hamburguesa Big Mac eta jaten dago lagunin da inbeste Coca-Cola, ez da? Ez da gitz. Ba, eta dino, dauela hor zurrumurru bet, bera Trump, 2008-txik, kakadeizola dauela. Ez da laguantaten, eta dodotiz bat txukaz duela, fardel bat txukaz denpora nan, bertan... Ez da esango gize. Ba, bai, nik da pikete basara horre, eta huerin emoten, beran mitingek, edo ez da, hauran itzen dau gesto batzuk, batxera eta horrela da, uste dala kakaitzen dagoela bertan ganien. Ez da, suinik esaten zan dauen, ez da laguantaten, ez da laguantaten beran kakadaizola, da beti dala hori, pirrileri les edo. Bueno, esan lehi, ez da ditxe. Honek diskuak ironia, kritika soziala eta punkaren adene klasikoa da, ezta? Queen of the Nile abestian, narratzaileak bukapenean bizidan neska bati buruz berba egiten dago. Bere arazoak edo errealidadea onartu gura ez ditualako. Abestia kritika egiten deutxo jarrera horri. Egia saiestu eta itxuraz bizidan pertsona batek pertsona baten erretratua da. Tonua zuzena eta apur bat ironikoa da. Punk estiloko energiagaz betea. Eta bigarren astiz diskari izenburu motentxona, Crop Duster, abestia biziagoa eta ironikoagoa da. Izenak hegazkin txiki bat laborantzan erabiltzen dana fumigatzeko aipatzen dau, baina testuan irudi hori metaforaz moduan erabili leike. Abestia kritika soziala egiten dau, batez bez jendearen jokabide hipokrita edo kaltegarriei buruz. Mezuak indartsuagoa eta indartsuak eta zuzenak dira. Punk estiloko ohiko amorru eta energiaz lagunduta. Oso ondo. Bueno, bau adolescentez beti datorre ongietorri irratsaio honetan bajatu horrotxan. Prest? Bai, beti prest. Queen of the
txan. Ba, bueno, hemen esan dute moduen, Adolescence beti ongietorri geurik ersastarke ekarri dozkun, Crop Dubster eta Queen of Daniel. Ba, Crop Dubster disko horretatik atatakuek. Eta esan du moduen, ba, bertan portadan agertuten da, konfirme dot, bera Trump, usker berde bat botaten. Sega segiku. Bai, ba, urrengo taldie, Larma, Suedeko hardcore punka, honek eliten eskapism abestia eliteren iesaldia gure dagoen esan ekarri dut ingutan, atal honetarako, privilegioen aurkako kolpea, zuzenean bere lana entzutleari energia handiko soinua eta punk jarrera eskaintzen dio. Taldeak 2009 argitatu zuen izen bereko lehen LPA, Larma, zeinetan punk espiritu indartsua eta ritmo askarren nagusi diren. Eta ez dakot gauzan dirik gehiago esateko oneri buruz, Bueno, obiena entzutie. Bai. Informazio pillo interesgarriz esauz botaten, txo. Zastar. Bauez, ba, alarmagaz. Prest? Bai. Guazen. Bau esan da, Zastarrek ekarri dozkun Larman, Elitens Escapism, Larman album horretatik. Haue, pentsalei, zuzenin dauela grabataz, benetan komprimite, energia asko dako, bai, komprimite entzuten da. Eso pentsaten? Bai. Oso ondo, zega segiku? Urrengo taldie Chromax, honek klasikoak diez, oso genero, hardcore generoan. Eta ekarri dotaz abesti bi. Estatu Batuarrak be bai? Estatu Batuarrak, New Yorkekoak, bai. Eta honeri buruz ekarri dotaz abesti bi. 2020, lehenengoko abestize dituten dana. Eta No Sympathy, rukirik ez gu dagoena esan, bigarren abestize. Eta, bueno, bizitza gogorra da, eta respetua irasi egiten da, gu dago esan gitxe bera honen lemetariko bat. New York Cityko hardcore punk eta hauen inguruko crossover thrash metal talde klasikoa da. 1980ko hasieratik hardcore punk eta metal estiloak nazten zituzten musikarekin ezagun egin ziren. 2020 EPA laburra da, 6 abestirekin. Mundu egoera eta pandemiak eragin zuen kaosa islatzen du eta hardcore energiaz osoz beteta dago. Eta bigarren abestize, No Sympathy, abestia ez da disko ofizialean album edo EP batean sartu. Baizik eta 2000ko Revenge sesioetan grabatutako abesti bat da, eta geroago kaleratu zuten material arraro edo albumez kanpoko pisamo bezala. Abestiak punk hardcore estilo oso bizkor, bortitz eta zuzena du. Hardcorearen oinarrizko mezuak emanez. Indar handiko ritmoa, gitarra gogorrak eta hots garbi, baina erasokorrarekin.
Oso, no? Bueno, ganea pandemiku eta hori, ja, hasi gara... Bai, soinuen begi igarten da lehenengo abestize oso landute dau eta Produziño garbize dako eta gero esan duten moduen metalerako influentzi horretako zenak ikusten dide abesti bizetan. Bai, lehenengoko abesti zen 2020koen gehiago. Bigarrena, no simpazi, nahikoa erraru da. Abotsa igarko zu ez dela lehenengokuen antxekue, apurtxu eta ezberdinago da abesteko eran, baina oso abestion bat da. Vale, Bueno, guazen, no, Chroma Max horregaz.
Bueno, horrek esan diez... Chromaxen No Sympathy eta 2020. 2020ko apurtxo ezikin hauen ikustu zuzeneko album batetik edo dagoela tapa. Igarten da, Dizela gaurkoratu te apurtxoete jarkorra, guzela media hartxien ja urtieri bebai, soinu gaitxik bebai eta produkzio gaitxik. Zega segiku? Borrengo gotaldie, Modern Life is War, osea, bizitza modernoa gerra bat da, gudagoen asantaldiek, taldien izenak. Revival Fires abestize dakatena, pizkundezuak, 2024 urtean argitaratua. Barrutik pizten dan zua berriz hasteko taldea, 2002an sortu zen Max Altaunen Iowan, estatu batuetan. Ezagun egin ziren underground esenan beren intensity eta emozio sakonagoko estiloagatik, kantua Tribulation Work Songs proiektuaren barnean dagoen bat da, abestiak lurrean eta bizitzan izandako ondamendien ondoren hasierako eta berrera ikitzeko beharraren sentsazioa jasotzen du. Aur arte, no? Bai, neku. Bien, ja amaitxuten guez eta ja nekatuten hasitzen, no? Hombre, nekatuten, ordu bete eta 45 minutuko ordubiko programi kastazu askanien bitu. 6 programa dediketxagu jarkorrari eta esan ginen itxeko 2. Imagineten zu, programa bi jarkorra neurtuteko? Ez da, ez. 6 programa dediketxagu eta erremati emongo txagu ordubiko programa zugaz. Guzen txutera eta gero askaningoko 2 kantari emongo txagu errematie jarkorrak merezi daueta. Prez, Aztar? Bai. Venga, guazen. Bueno, esan da, geure zaztarek ekarri dozkun Modern Life is War. Badakitxe esaten.
Modern Life is War. Itu esan duzanaten. Revival Fires kantie eta Tribulation Works on albumekue. Work Songs. Work Sounds. Ese gas. Barreka, Santarra. Sastar Santarrak, askanien, bueno, bitu, bota segase akabakunda gero esangote, esatekuek. Ez, ja askaniko taldie, gaz maitzuku ja, abesti bideak atez, Turnstyle taldie, ez da hitz dauen esan, taldien izenak, bueno, misteri lehenengoko abestize, misterioa. Estilo aldaketa igual? Esan lehi, ez nau ziur. Eta 2021 garren urtekue Glow On diskatik atarata, abesti hau, misteri. Eta bigarren abesti bet, Never Enough, inoiz ez nahikoa, 2025 garren urtekoa, diska izenburu berdinekoa, Never Enough, inoiz ez nahikoa. Eta hardcoreren belaunaldi barriak eta karren energia mugak apurtuz, ezta? Turnstyle estatu batuetako hardcore punk taldea da, 2010 garren urtean sortua, Baltimore inguruan. Taldea hardcore klasikoa, punk melodikoa eta batzuetan rock alternatiboa nahazten ditu. Energia handiko zuzenekoekin eta soinu modernoagaz. Azken urteetan arrakasta handia eukidabe, batez be Glow On diskoagaz. Misteria bestia nahiko melodikoa eta sentikorra da. Letretan bakardadea, barruko zalantzak eta norbere buruagaz konektateko zailtasunak agertzen dira. Soinu indartsua da, baina aldi berean atmosferikoa. Eta bigarren abesti zen Never Enough indartsuagoa eta zuzenagoa da. Abestiak beti gehiago behar dan sentsazioari buruz berba egiten dago. Erritmo bizia dako eta energia handia transmititzen dago. Zuzenean jotzeko egokia. Bueno, baur arte bota oskun eikerrek ekar dauen informazio dana, oso baliagarrize, da berante poratxu erun dago eruten ganera. Iker Sastar Santarrak, da ganera dino Santarrak kantxata dauela, ordu biko programa zue ekarri dozku jarkorrari, estatu batuetako jarkorrari erremati ekarteko Santarrak. Bueno, azkanin zeuentzako badan, gaure hardcore txukirratiko hardcore salintzako, merezi dau. Haunekaz kanta bizekaz jungo gara, berak esan dauen modue, Turnstyle talde horretako, Mystery eta Never Enough. Beti naztaten nahi horrekaz. Txo, mi esker, gogo handizerako, punkega sasteko, ze jarkorragaz inzun lana, total hona da. Nik uste dute, zei programa dedike batzagun askanien estatu batuetako jarkorrari, punkeke mereziu dauela beste zei urtie txapateko, era politzen. Eso pentsaten? Lortuten badoten. Lortuko zu, ze jarkorran sentimentuek erungo txu aurrera, eurek esaten dabilez, arriz depotaten dozkuie, bai guk aurrera itzen du. Eskerrik asko etortik gaitxik, da honekaz kantabizekaz akabako. Bueno, Sastar. Papa, ondo segi. Bardin.
what you got.